26garrena osatu dute. 18:08 segundu. Hori aski izango, erakut usten duten. Gaurkoa. Hogeita zazpi bai. Berriro, azkeneko 10 segundutan, hogeita zazpi osoak eta zati hori zemateko da ikusi behar hor da epailearen txistua. Batzuk, horien gurasok edo erretiratzen ditugun plaza. Berea da lanean hasteko prest. Gero ikusi pelea, burretorrein dago ikusi, ostu hori alen bat. Batzei, ondo da soria. Ea ba! Ditugun 20 minutu hauetan zer egiteko gai dira Ipiñerretako ediparea. 33 plaza ustez egina direla hiri hauek Santa Isabeletan. Orain danean ari diren edipare hiriari da egokitu zaio kontrol hori pasatzea. Azkeneko zenbakiak 15. Azkeneko laurdenean sartzeko ez da asko falta bat, 6-7 segundu kokontua da hori. Azkeneko 5 minututan sartua dira. Lau zinta dituzte egin beharrekoak eta orain gainditu dute, beraz mantak, txapelak eta lora sortak Ipiñerreta baserrira joango dira. Gustuan irabazi zuten. Urruztiko edipare izan zuten atzetik. Zinta eskas batera gehatu ziren haiek. Nahiko izango dira, 30 hori hartzeko, 30koa. Alieratzeko 1320 kilo. Bastuan eman duten ediparea, azkeneko segunduak agortzen. 8 badira hor falta direnak, 30koa. Horrela bat, txistuarekin batera. Kirolari dagokionez amaitu da. Irrizarretxu behar da bezala, urretxu bakarrik, gauzunarek bakarrik egozeko eman da, Mikel Sarrerrekin batera. Eta Maider, beste hori urtetan ez dezu urribatxu hau ere. Hogeita zazpi plaza eta Maiderrek. Hori bai. Imusueta, Mikel Sarrerro. Perfecto. Venga,
Bueno, beste dago duten azkari dago, Mikel Serrano, alkatea, Maider. Loran Sota eta Gimusu, Ander bada hemen, relojera behar dugu. Mantak, hauten Santauzita mantak Urretxu eta Azkoparrako udalaren artean jartzen dituzte. Aurreneko Altzibar Lorantegikoak izan dira. Inizio ere bai, inizio badauka, txapela badauka inizio. Bueno, horrela da, 2017 urteko txapeldunak, manta hori, beste bat atzean ere badago. Esker bereonak guzti hori minutu gurekin konpartitzeagatik.